gelditu eta zaukazu kamara eta... Ez que bigarrena eta bildurra, nahi basuk eduko dut, Ez que bildurra maten dik, gero, azten naiz, ez da sartzen, urduri jartzen nahi eta... Soinu gabe eta zer gabe eta... Trauzidor, kartxetea... Bueno, zein jarritu da hemen edo... Bertxe jartzeko, ni aurreatu nahi dut, tripode aurreatu nahi dut, hobeto grabatzeko. Bai, hobeto, bai. Ni ez que merez hori nahiz, jende pilo bat zegoela. Baina, hau ez da zutzako, barkatu, Badaki, pero he dicho que cambiar de oficio. Inaute dices el día, soy de fotógrafo de prensa. Arratsaldeon. Ondo. Kadetean botikina, ustin behar izango dira, gela, gure gela. Estuarioa. Kadetan botikina, gaditu gauza guztikin batea, dendan gainean jarri dita gaur gimnasioa. Horre dekoak. Bost basona begiratzen ari dira. Hori ez du jartzen mandikan. Ya ez dakit nire dago da, baina asko zortziago dago, tamien nahi ez, horrean. Beti gabiltza, euski zinara. Nola ikustea? Boga, direktora? Lo hemos ido superando, nos toca poco. Tak. Era 160, ecoa. Ia argazki makina hartzen da, argazki bat, zure nahiakin topatu beha, zure arrebakin, goizian. Eta, bai, esan du, bertxe. Eta komentatu nera nahiakin zion, eta zura goizima, ez nik izateko, hain ba ezukela reserva. Eta ikusiko zuzu montajia. Ezik argazki bat eta biet jartzeko. Egin gozai ote gero jartzeko. Bai. Unas pruebitas.
Lo llevan escondido. Es un matador. Como le pille el 9. Y si no le pilla el 9, le pillará la mano del 9. ¡Hombre! ¿Qué se habláis? ¡Joder! ¡Asmadeko! La coste sube, no la godería. Joder. Jesús, jai. No me acabo, güey. Joder, ya. Vale, Rafa. Sí. Te pongo. Vale, nahi desunean, bat bi hiru esango dizut eta jarriko dugu, Vale, zu esan. Vale. Vale, venga, bi, hiru. Sanción, Namaka Maria Italia sanción. Ongietoria Landare Rubik Txaleira, gaurko jardunaldia, hamabosgarren jardunaldia. Hernani Club elkartea, Bazko Independiente Santanderkoa. Onaren bi hamabostekoak. Bazko Santander Atletik, Zutixon, bi Bazket, hiru Sanz, lau Zilk, bost Kilo, 6 del Río, Zazpi Ota, 14 Eschat, 9 Latónico, Amar Lux, Amaika Armental, Amabi García, Amairu Coronel, Amalau Maki, eta Amamos Estigua. Por esto enancian Amasei Sánchez, Amatazzi Serrano, Emerazzi Vila, Emerezi de Castro, Ogei Asta, Ogeitaz Pañero, Ogeitabi Peña, eta Ogeitairu Zabarelli. Xalo Beroaz, Bazkoen alde. Eta hona hemen Hernani Guadalupekoa, Pata Jon Incausti, bi Uaiz Otoño, hiru Eneko Noriega,
Zortzi Mikel Pérez. Bederatzi Matxin Collao. Ama Izaritza Armendia. Amaika Iñaki Leonet. Amabi Pello Pérez. Amairu Yolander Puertas. Amalau Jokin Esnal. Eta amabos Anar Erosi. Olezo Eorkian. Amasei Jon Zualade. Amazazpi Xavier Garmendia. Emezortzi Lander Meaza. Emeretzi Eki Aramburu. Hogei Iker Fuentes. Hogeita bat Aitor Lucas. Eta hogeitabi Patxin Mujika. Solo bedo bat ernari alde. España jauna Marc Riera. Eta betiko esaia. Etxekoa animatu, alfakua errespetatu. Mila esker eta mi basa. Vale, oso ondo. Bai, itxoin. Mikros, biak, ez da? Jon etortzeko da zen, ez da etorriko den. Bai. Lesionatuta dau? Bueno, A ver, bai, presta ezazu. Zuzen dago? Vale. Zer, mikrofono bat? Bai, zein behar mikrofono batekin, honan? Bi, tortzen bada joan emango diok. A ber, aize honekin asmatzen dugun gaur, Ai. Zeiten astean noa, Arratsaldeon ikus-entzule guztioi, Landare Rugby zelaitik, Hernaniko Landare Rugby zelaitik, gaur Espainiako Gorezko mailako 15. jardunaldiko partida jokatuko da hemen Landaren, esan bezala. Hernani derrigorrez esan beharko genuke etxeko partidak irabazi beharrean dagoela, baina gaurko kontrarioa, Bazko, Santanderko Independente Bazko taldea, goi mailan sailkapenari begira, ondo sailkatuta dago beraz, gaur eren aski zaila izango du, baina hastapena denez, eman dezagun talde bakoitzak zelairatuko duen 15koaren berri. Orantxari ira zelairatzen, Santanderkoa, Bazkokoak, eta hau da talde honen 15koa. Lehen lerroan, Joe Hutchinson. Bigarren zenbakiarekin, azalkaria Bernardo Vázquez. Hiru zenbakiarekin, Arroin, Eskuin Arroin, Francisco Javier Sanz. Bigarren lerroan, lau zenbakiarekin, Benjamin Slick. Eta Juan Pablo Guido, 5 zenbakiarekin. Hirugarren lerroan, Ezkerre galean, David El Río, Eskuin galean, Michael Bota. 8 zenbakiarekin, beraz Giltza Agustin Schbach. Uztartzei irekia, Lucas Latroniko. Joko zabaltzailea, Jack Hughes. Ezkerre galean, hiru laurdenetako lerroan, Izko Armental, eta Eskuin galean, Mauro Maki. Eta herrietan, 12 zenbakiarekin Mariano García, eta 13arekin Nicolás Coronel, eta 15 zenbakiarekin gibelean, Richard Stewart. Ordezkoen eserlekuan, Matías Sánchez, Guillermo Serrano, Raúl Vila, Francisco de Castro, Costa, Daniel Mañero, Iban Peña eta Juan Zabalegi. Hernani gondoko 15koa zelairatuko du, lehen lerroan, Jon Intxausti Intxeta, 1 zenbakiarekin, 2 zenbakiarekin, azalkaria Ugaitz Otaño,
hiru zenbakiarekin eskuin arroin, Eneko Noriega, bigarren lerroan, Arkaitz Otaño eta Beñat Iradi, 4 eta 5. Hirugarren lerroan, Ander Gutierrez 6erekin, Iñaki Otxotorena 7 zenbakiarekin, eta 8erekin, Giltza, hirugarren lerroko Giltza, Mikel Perez, 9erekin, Matin Collado, eta Gibeleko lerroan, joko zabaltzailea Iraiz Garmendi 10ekin, hegaletan Iñaki Leonet eta Jokin Esnal, eta erdia, lehen erdia Pello Perez eta bigarren erdia Jonander Puertas. Aita Gibelean, Anartz Elosegi. Oraintxe bertan eman dio hasiera partidari Mark Riera epaileak, lehen baloia jaso nahi zuen Mikel Perezek, baina ies egin dio atzera, hala ere Hernani da baloiaren jabe, uzartza irekia antolatuta, ezkerre galetik, Ibaiaren aldetik, eta esan dezagun, ordezkoen lekuan, Jon Zumalabe, Xavier Garmendia Xabo, Lander Meaza, Eki Aramburu, Iker Fuentes, Aitor Lucas eta Matin Mujika. Entrenatzailea, denok izan bezala, Jon Iraola eta Patrick Polidori, eta Santanderko Bazko taldean, 3 entrenatzaile dituzte, Mosiman Tristan, Nemesio Ochoa eta Jose García. Santezagun, hasieran aipatu bezala, gaur 15. jardunaldiko partida dela, itzuliko laugarrena, hain zuzen ere, gogora dezagun joanekoan, Bazko izan zela garaile, 31 eta 12. Eta azken jardunaldiko maitzari begiratuta, Hernanik zoritxarrez galdu egin zuen Barcelonan, 24 eta 15, Bakok aldiz, garaipen handia lortu zuen etxean, 36 eta 34 irabazizelako El Salvador taldeari. Esan bezala, partida hasi minutu eta erdi, eta joko ireki horretan, Hernaniren kontrako joko zigoko pesango dugu, baloia estaltzagatik, edo hori bintzat adierazi du epaileak. Aukera beraz, Santanderko Bazkok edo alboko sakera albora bidaltzeko baloia, edo agetara baino aukerak eta albora botatzea izan da. Esan dezagun Hernaniren 15ekoan aldaketa bat edo beste badela aipagarri. Ohikoak direna, besteak beste, Intxeta, Insausti, Ugaitz Otaño, Noriega, Arkaitz Otaño, Beñat Iradi, Ander Gutierrez, Iñaki Otxotorena, hau izan daiteke bat pixkate berritasuna, izan ere, 3. lerroan jokatuko du, aurreko partidetan ikusi izan dugu azalkari edo orpokatzaile, bi zenbakierekin, gaur eskuin 3. lerroko hegalean jokatuko du. Gainerakoa, Mikel Perez, Matin Collado, Iraiz Garmendia, Iñaki Leonet, Pello Perez, Jonander Puertas, Jokin Esnal, Anartz Elosegi horiek ere, horiek ere ohikoa direla, behar bada, Anartz Elosegi 15arekin jokatzea, berritasuna izan daiteke. Eskuin galera Santanderko taldea, baina ikaragarrizko plakaje egin du Iñaki Leonetek, baloiaren jabe oraintxe Hernani egingo da, lurrera erori delako baloia, eta uztatze irekien bazirudien Hernaniarrak nagusituko zira, baina ez, Santanderkoek ezkerre galera ari dira jokatzen, ezkerre galean aurrelariekin, hain zuzen ere, bizen batie Bernardo Vázquezek jaso du hasiera batean, orain Joe Hutkinsonek uztatze irekia eskuinera zabaltzeko asmoa du uztatze erdiak, Lucas Latronikok, berriro, ez da gizen bagarren fasean baloia eskuinera zabaltzen eskura jokatu nahian Santanderkoak, baita jokatu ere eskuine galean, eta han ez badute plakatzen ensaioa Santanderrentzat. Ensaioa Santanderrentzat, eskuine galetik, ez da hasiera ona ez, beraz, ensaioa egin dute 4. minutuan, beraz, gauzak nik esan bere oso garbi hasieratik erritmoan barkatu nahi duela Santanderrek, izan ere 4. minutuan, huts eta bostekoa eskuin egaletik, ez du ikusterik ezan zein izen den, baina bueno, hori behar bada,
horrek behar ez du horrelako edo hainbesteko garrantziarik. Esan dezagun talde honetan, Marpe ezari begira, sailkapenari begira, Bazko Rugby Santanderko taldea sartu du, gauzatu du, etzen erresa, haizeagatik eta gainontzekoagatik, izan ere, haizea arrotu eginda desente, tarteko ufadak ere handi xamarrak, eta huts eta 7 aurreratu da Santanderko Bazko. Esan dugu Bazko 6. postuan dela sailkapenean, 13 partida jokatu ditu, 8 irabazi, 1 berdin du, eta 4 galdu. Erasoko puntu gehigarri batez 7 lortua ditu, desente dira horiek, eta defentsako puntu bat ere badu Bazko taldeak, eta guztira 42 puntu 6. postuan. Hernani berriz, 11. postuan dugu, behera jaisteko postuetatik hurbil xamar, 14 partida jokatuta, 14 partida jokatuta esan bezala, 4 irabazi, berdindu bakar bat erez, 10 irabazi ditu, eta erasoko puntu gehigarri dagokienez 3 ditu, 1 defensakoa, eta 20 puntu. Hernani erason orain, baina baloiaren jabe Santanderkoak egin dira, Kantabriarrak, Armailaren aldetik, alboko lerroaren paren egin dut uztartze irekia, eta baita jokaldi keinua ere joku zabaltzaileak. Esan dizu eta haize handi xamarra egiten duela gaur hemen, hemen eta pentsatzen dute hemen inguruetan, eta haize hori Hernani herritik dator, eta zaildu egingo du pitin bat hankako jokoa. 20 metroko lerroan, beti ere, Santander taldeko 20 metroko lerroan izango da alboko sakea, Ugaitz Otainitok aterako du, jarriko du jokoan eskas hori edo alboko sake hori, 5 jokalari lerrokatua, Iñaki Etxotorena 2 zenbakiaren lekua betetzen, orpokatzailearenean, ederki jaso du Ander Gutierrezek, eta orain ustazela joan, metro batzuk irabazi nahian Hernani bultzaka, baina defensa ere gogorra da, talde sendoa delako Santander aitzinean. Aprobetxatu, baliatu behar dugu jokaldi hau, ea punturen bat lortzeko. Iraitz Garmendia eraso kostika da laburra, baita jaso Hernanik eta ezkarre galetik Iñaki Leonez, baina plakatu egin dute momentuz behintzat, agietatik edo ensegulerutik, 10 metrora hor nun bait. Ezkerra aldetik jokoan Hernaniarrak, izartze irekia, orain baloia atera berko genuke, aurrelarikin ezkerra aldetik jokatu nahian, baina keinu egin ondoren, Ensegua Hernani talde, Noriegak egin du, keinu dotore egin da, Noriega, Arroñak, egin du Ensegua, beraz, 5 eta 7 minutuan Noriegak eginiko enseioari ezker egalean keinu pase egingo zuenaren keinu egin du, baina ondo gorde eta Ensegua. Ea jaurtiketan asmatzen duen gaurkoan hastapeneko ardura hori Iraitz Garmendiak du, nahiko ezkerre galean, baina ikus dezagun. Baloia jarrita duguka jaurtigailuan, eta bantxe doa ostikatzea. Haizea kontra zuen, eta ez da sartu. Haizea kontra zeukan, eta ez da sartu. Esan dizugu lehen, haizea nola baite Hernani herritik datorrela Landareko egoitzara aldera, eta hor zailtasunak izango dira haizearen kontrako hankaka jokoan. Lehen zatien Hernanik izango du kontra, baina bigarrenean eta behar bada bolada indartsuak espero dira, egunak aurrera egin ala, beraz haize alde izatea bigarren zatian ere garrantzitsua izan daiteke. Eskura jokatzen orain, 20 metroko lerroaren barruan Hernaniarrak, Iraitz Garmendia baloiaren jabe, Uztartze irekia, Hernaniarrek ongi gorde dute baloia, Mikel Perezekin jokatuz ezkerra aldera, Ibai aldera, baloiaren jabe Hernaniarrak jarraitzete gogorez egun, Hernani betiko elastikoa dela mala,
aurretik txuria, gero berde eta gorria, eta Santanderkoak batez ere beltza eta txuria duten nagusi, galtza berdeekin. Zigor kolpea Bazkoren kontra. Bueno, badugu lehen liskarra, hain zuzen ere hor ikusi du beste Benjamin Silk, ingelesa, saltsa sartuta, baina ez bera bakarrik, ez da ezer gertatu. Esan dizuet, Bazkok gaurko 15-koan, gaur zelairatuen 15-koan, 11 atzerritar dituela. 10 espainiar eta euskaldun bat. Beraz, 11 atzerritar, 4 ditu soilik espainiar edo zaki kantabriarra diren edo. Baina gainontzekoak eta pixkanak esango dizugu, argentinarrak, ingelesak edo britaniarrak. Eta ondorioz horrek ez du ezer esan nahi, atzerritara direla eta behaiek ere maila belin baute erakutsi beharko dute, baina etxeko jokalaria dira denak Hernanikoak, Hernani inguruak badakizuen bezala, eta orain iesaldi fuerte Pello Perezek, baloia metro asko egin ditu Iñaki Leonet, erdialdetik 20 metroko lerroraino hurbildu da, eta Matin Kollaok ezkerretara zabaldu du. Hor Jonander Puertas, baloiaren esperoan zegoen, baina berriro zigor kopea. Matin Collado eta Santanderko Bazkoko 8 zenbakia pixka bat horre beroketa lanetan, baina ez partidu hasierako beroketan, jokoaren barruko kontuak direla esango genuke. Baina lasaitu ondoren, pensatzen dugu albokora botoko duela, ez Irez Garmendia baloia lurrean jarri du berdegunean, beraz saiakera egingo du, agetara aurtitzeko saiakera egingo du. Esan dizuegu, bor 8 zenbakia Agustin Xap, argentinarrarekin aritu dormarekin pixka bat saltzan. Esango dizugu, lehen lerroan John Hudson, bat zenbaki duna da Britaniarra, ez da Inglaterrakoa den edo, gero 4 zenbakiarekin Benjamin Slip, Juan Pablo Guido, 5 zenbakiarekin Argentinarra, Mikel Bota, 7 zenbakiarekin Hegoafrikarra, Agustin Xap, Argentinarra 8 zenbakiarekin, 9 zenbakian ari dena Lucas Latrónico, Italiarra, 10 joko zabaltzailea Jack Hughes, Inglaterrakoa edo behintzat Britaniarra, eta 11 zenbakiarekin ari den haientzat atzerritarra, Donostiarra delako, Izko Armental, lehen erdia 13 zenbakiarekin Nicolas Coronel, Argentinarra, Mauro Maki, 14 zenbakiarekin Argentinarra, eta azkenik 15 zenbakiarekin Richard Stewart, Hegoafrikarra. Bien bitartean, Hernani aurreratu egin da markagailuan, zigor kolpe jaurtik eta gauzatu egin delako Iraitze Garmendiak, eta beraz 8-7, baina erasoan orain Bazko 13. minutuan lortu du Iraitz Garmendiak joko, zigor kolpe hori gauzatzea, agetaratzea. Hala ere orain Santanderkoak Hernaniarren agetatik 8 bat metrora, uzartze irekia eragin ondoren, saiatzen ari dira irteten hortzik eskura jokatu, Hernaniarrak, irekia, uzartze irekia antolatu dut Hernaniarrek, orain pensatzen dugu, pixkanak baloiari eutxi, oin Iñaki Otxetorrena da baloiarekin, lurrean garbi utzi du, taldekien laguntza jaso zezan, eta sartu nahian hori da, Santanderko jokalaria jokoz kanpo sartu da, oraindik ez zuelako atera baloia Hernanik, eta ondorioz, zorionez, eta pixkat pikin bat pausatzeko denbora. Atxena ditxo hartuko dute, Santanderko jokalari bat minartuta dagoelako belardian. Zen dizuet, Iraitze Garmendia aurreratu duela Hernani agetarako jaurtiketarekin, zigor kolpe jaurtiketarekin. Eta bezalako kontuak aipatuz, dagoeneko 15 jardunaldi dela hau, esan dizuegu.
Garren jardunaldiko partidoak hauek dira. El Salvador Ordizia, hori bihar jokatuko da. Gaur arratsaldean Alcobendas Cisneros jokatzeko da. Gaur Alaber Sanboiana Bizkaia Gernika. Getxo Artea Jesús Entre Pinares, Pozuelo eta Barcelona. Eta jakina, hemen Landaren Hernani Bazko. Beraz, partido gehienak gaur jokatuko dira, 15 jardunaldiko partida gehienak gaur jokatzen ari dira, dagoeneko. Eta soilik bat geratuko da bihar jokatzeko, hain zuzen ere, gure herrikidea den Ordiziak, El Salvadoren aurko, herrikidea edo herrialdekidea esango genuke. Berriro jokoan dugu partido, alboko sakea irabazi dute Santanderkoek, lapurtu dutela esango genuke. Eta Uztartze lasoa eragin ondoren, borroka handi xamarra da, aurrelarien artean, baloia zen jaren lapurtu egin dute Hernaniarre baloia. Ezkarri galetik jokoan Pello Perez baloia eskuetan, Iñaki Launeten laguntza du, Iñaki Launete jaso du, ozta, baina itzin pasea dirazi du epaileak. Lehen aipatu dizuete Hernanikoen ensaioa Noriak egin duela, baina duda zalantza sartu zait, ez dute den izan Pello Perez. Argituko dugu aurrea xeago. Kontua kontu, 16. minutua markagailuan gogoratu, aurrekoan esan genuen Hernaniko markagailua ez dela geratzen, erlojua alegia, ordua, baina dagoeneko pare bat aldiz geratu behar izan du epaileak jokoa. Ondorioz, pensatzen dugu, oraindik 14. minutua dela, baina markagailuan 16. minutua bete dela adierazten du. Hernani aurretik 8 eta 7, Uztartze bildua ezkerre galean, beti ere Bazkoren zelaian. Bazkoren zelaian erdiko marratik 10 metrora hor nunbait. Eta oain pikin bat etenik dagoenez jokoa esango dizugu, lehen partida honen aurretik beste partida bat izan dela. Goizean hasi dira hemen partida, goizeko 10etan 14 urte azpikoek Hernanik eta Hendaiak eta 3 Angeluar jokatu dute, baina gero nolabait erdi ofiziala esan dezagun, emakumezkoen arteko partidua izan da. Euskadik Frantzia hartu du, 21 urte azpiko partidua izan da, esan bezala 21 urte azpiko Euskadi eta Frantzia nagusitu da, 5 eta 52. Berriro zelaira Otaño, Arkaitz Otaño berriro barrora, esan behar dugu, zorionez, Otaño eta bere emazteak, bikiek espero dituztela, badakizue joan den urtean ez behar handi xamarra izan zutela, eta zorionez eta bikiak espero dituzte, honek animatu egiten ditut dudari gabe, bai bera, eta bai gu ere. Orain baloiaren jabe egiteko Arnatz Elosegi, Gebelean, oso ongi jaso Iñaki Launeten laguntza, Iñaki Launete gora baloia, oso ondo, eta orain saiatuko dira, altzin pasea egin du Santanderkoak, baloiaren jasotzea, txarteloria Lucas Latronikori joko itxusia egiteagatik, edo nola izango nuke ez legala, eta Latroniko 10 minutuz kanpora. 10 minutuz, txarteloria jaso du, biztan da. Eta, joko Uztatzerdia kanporatzea, badu bere izango eragina. Postuak aldatu beharko dituztelako Santanderkoek, pensatzen dugu atzeko norbait, Gibeleko norbait jarriko dela 9, ikusiko du zeinek hartuko duen leku hori, baina momentuz behintzat, 10 minuturako jokalari bat gehiago, edo hobetu zen da, Santander jokalari bat gutxiagorekin, hariko da Bazko taldea. Ugaitz Otaño baloiaren jabe, 22 metrora, Santanderko zelaiaren 22 metrora, berriro lapurtzekotan egon dira Santanderkoa, baina berriro errekuperatu du Ugaitz Otañok, Matin Kollado Ezkerra, Iretz Garmendia, Pello Perez, aurrekoekin jokatuz, Iñaki Otxotorrena, zelai erdi parean,
eta Uzartze irekia, Matxin Collado egingo da berriro baloien jabe, ezkerra zabaltzeko eta Joni Saustik jaso baloi hori, Uzartze laxoa osatu dut Erraniarrek, ea gai diren baloiari eusteko, metro batzuk irabazteko horaren bidez, baina ez, jokoz kanpo nunbait lepo ingurutik heltzeagatik edo, Hernaniarrek aukera zuten metro batzuk irabazteko, oso baloi politia lortu dute, baina araua ez denean berrespetatzen, zigor kolpea kontra eta Santanderreko urrundu egin du. Eskuinetik ezkerrera, Armailen parean, zelai erditik 10 metrorako marra horren parean, baina Hernaniren zelaian. Ez dirudi momentuz, nahiz eta sailkapenean Santanderkoak askoz aurreago dauden, ez dirudi olako nagusitasuna dutenik Bazkokoek, Santanderkoek. Ea Uzartzea, barkatu eskasa, Joe Hutkinsonek aterako du, Arroinak, ezkerra Arroinak, Zainzu Hutkinson ingelesa dela, arrokeria puntu bat duela jokalari horrek interpretatu du zaleak eta ikusi duzu txistuak entzun dituzue, esaten ziotelako jarri batzula alboko sako ateratzeko bere lekuan, baina metro erdi bat irabazi nahi zuen Joe Hutkinsonek. Esan guzela Bretaniarra, ez dakigu esatzen du ingelesa izango dela, lehen esan dizugu gaurko 15koan, Astapeneko 15koan 11 jokalari dituztela Espainiatik kanpo, tartean Izko Armental, Donostiarra, ezkerre galean zela jokatzeko, baina orain, esan dizuegu zenbakia kanporatu egin du 10 minuturako Lukas Latroniko eta Izko Armental Uzartze erdi postuan jarri da. 5 bultzatu dute Santanderko, baina Matxin Collado jabetu da, barrura sartu dio Jokin Esnali, berriro altxatu da hori golpea da. Hori kolpea da, plakatu egin dutelako eta lurrean askatu egin behar zuen baloia, baina altxatu egin da baloiarekin. Beraz Jokinen zigor kolpea adierazi du epaileak. Hori adierazi du. Eta zangoz luze Mariano Garziak lehen erdiak albora bota du baloi hori, jaurti du. Tira, aldaketa bat ez gara ohartu aldaketa bat ere egin duela Santanderrek, lehen esan dizugu 10 minutuko zigorra jaso duela zerak, Lukas Latronikok, eta barrura sartu dena Iban Peña, barrura guri eman diguten, 15ko eman diguten zenbakia ez dator bat, izan ere jokalari horrek 25 zenbaki dut, guk zerrendan ez dauko 25 zenbaki duen jokalaririk, beraz, asmatzen dugun, geroxiago, zein den. Uzartze irekia, Hernaniaren segul errutik 10 metrora, arriskutsua, ezkerri galaldean, Uzartze erdia baloia garbi aterako du, eskuinera jokatzeko asmoa adierazi du, keinu egin du, aurrera hori zaiola dio epaileak, eta beraz Uzartze bildua Hernanirentzat. Eskerrak izan ere jokaldi arriskutsu izan zitekeen, besteak beste, ensegulerrotik, Hernaniren ensegulerrotik, oso hurbiltzirelako Santanderkoak, Kantabriarrak. Momentuz, lehen zatiko markagailuak erakusten duen 23. minutua bete denean, indarrak nahiko parekatuak, naiz eta, egia esan, zertxoa gehiago ari da baloi askoten edukitzen Bazko Santanderko taldea. Ea orain indartsu jardute dut Hernaniarrek, eta zigor kolpea adierazi du Santanderren kontra, Uzartze ireki horretan, ez dakit azkarrik bultzatzeagatik edo, orain eskua Matxin Collado, Iñaki Otxotorrena, 22 metroko lerroraren parean, Uzartze ireki iragin dute eta zigor kolpea Hernaniren kontra, Iñakiren kontra, hain zuzen ere baloiari usteagatik ez legalki aukera aparta dute Santanderkoek aketara jaurtitzeko. Eta beste 3 puntu lortu ahal izateko, hain zuzen ere, lehen erdiak Mariano García saiatuko da lantegi horretan,
eta gauzatu ezkero zigor kolpe jaurtik eta aurrera tengo lirateke berriro Espainiarrak 8 eta 10 jarriko lirateke, baina ikus dezagun ea Mariano Garziak zer egiten duen. Ikusleak kiroltasun osoz isiltzeko eskatzen dute, jaurtzi dezan kiroltasunez. Ea Marianoren aukera, Mariano Garziaren aukera, eta ageteratu, haizeak alajaina, haizeak alde batera bota du, baloia oso garbizi joan hagen artera, edo hagen artetik sartuko zelakoan, eta haizearen ufada batek ezkerraldea bidali du baloia eta ez du agetaratu baloi hori, esan dizuegu, haize arrotuta da bilela, izugarri, orain norabide aldatu egin du haizeak eta edozein gauza gerta daiteke haizearekin gaur arratsalde honetan. Bikain jaso du Michael Botak baloi hori eta berak 10 metro irabazi ditu, uzartze ireki eskuinaldera jokoan, erasoko jokoan Bazko, bigarren lerrokorekin, Juan Pablo Guidorekin, uzartze irekia berriro, 3. fasean, berriro uzartze irekia 5. fasean hariko dira Santanderko, ezkerrera zabalduz, baina hor Agustin Xap argentinarrak lortu du baloia, eta horri esker jarraitzen dute jabe izaten, 15 metro irabazi dituzte Santanderkoek, eta eskuine galera xisteran eginez pasea, baina orain erabat ezkerrera dira jokatzen 7 zenbakia, Michael Botak ongi utzi dio baloiari, uzatze irekia, momentuz behintzat aurrelarekin jokatu nahi dute Santanderkoek, Benjamin Slickek jaso du baloi hori, Britaniarrak, berriro aurrelariekin orain antolatuta dauka erasoa Santanderre, baina baita Hernanik ere defensa, lantegi hori dira eta uzatze irekitik baloia ateratzen joan berrizat du Santanderko jokalariak. Ezkerreran zabiatarazi dute baloia, lehenbiziko partean Jugose jaso du, orain ezkerrera torri dira, baina oso bakartik geratu da Richard Stewart, bakarrik geratu da Richard Stewart, oso berandu jaso du laguntza, eta Hernanikoek egin dute defensa. Hala ere, alboko sakera erori da baloia, 22 metroko lerroaren parean, erran nahi dugu Hernaniren zelaiko 22 metroko lerroan, eta hortik aterako dute Bazkokoek baloia, lehen esan dizuegu, Joe Hutchinson ari dela baloia jokoan jartzen, arroina da, berez gehienetan azalkariak egiten du lan hori, eta Marra badu nahiko lan jokalari horrek, behar den lekutik baloia jokoan jartzen, bikain jaso dute bigarren lerroan, baina erori egin zaio baloia, hasiera bat Benjamin Slickek, baina 20 metroko lerroaren gainean, erasoan ari dira Bazkokoak, aurrelarien bitartez ustatzen laixoa osatuta, metroak irabazi nahian dihardute beltza txuriek, eta berriro bigarren fasean aurrelariekin, baloia hori zaio ustartzerdiari, ala ere jaso egin du nola edo ala kostata, baina hor lehian ari da, baloia Hernaniren zat, Iñaki Otxotoren entzat, baina jokoz kanpo, ez askatzeagatik, plakatzaile plakatua horretan, ez duelako askatu plakatzaileak erasoan ziarduen jokalaria, eta ondorioz zigor kolpea, eta pentsatzen dute non adierazi duen zigor kolpea agetara jaurtiko duela. Hori da, agetara jaurtitzeko asmotan Mariano García, eta lehen markagailua 8 eta 7 baldin badugu, ez duelako aurrekoan asmatu zigor kolpe jaurtiketa hori haizearen gatik, orain haizeak ere laguntza pixkat ematen dien Santanderkoei, baina kontra, ez gauzatzeko, ez agetaratzeko jaurtiketa hori. Mariano García pres jaurtitzeko. Haizeak pixkat laguntza ematen duen, eta gorain bai, ozta, baina Mariano Garziak aurreratu du Bazko 8 eta 10 markagailuan 29. minutua bete denean. Mariano Garziak beraz zigor kolpea gauzatuta Santander aurretik,
8 eta 10. Tira, partida esango genuke parean dela, naiz eta Bazkok duen abantaila txiki bat baloiaren jabetzan, eta esan genezake arrisku pikima gehiago sortu dela. Iraiz Garmendia erdiko jaurtik eta sake eginez, erraxa da baloi hori Bazkokoentzat, eta metro asko irabazi nahian, metro asko irabazita Agustin Islab, orain uztartzerdiak ezkarra zabalduko du, ezkarre galera, Jokin Esnabe plakatzea, barrura egin du pasea eta ies egin du korrikaldi bizian, Richard Stewartek. Richard Stewarten lehenen segua taldearen zat bigarren ensegua. Richard Stewarten ensegua, ezkarre galetik ez genuen uste jokaldi arriskutsua izan zitekenik, baina bikain ezkerre galaren pare-parean, 20 metroko lerroan barrura pasea eginez, ies egindu, korrikaldi bizia egindu. Azkartasunez, nahiz eta atzetik bazituen plakatzeko asmotan jokalari erraniarrak, baina hala ere, esan bezala, Santanderkoen bigarren ensegua 8 eta 15 aurretik, Bazko, orain jaurtiketarekin ikus dezagun, Mariano Garziaren ahalegina izango da. Bai, erdi-erditik pasa du, 8 eta 17, 30. Minutuan izan den ensegoaren gauzatzea dela eta. Beraz, Mariano Garziak orain arte puntuak ostikoz pilatzen ari dena. Burua altxatzeko beharra du Hernanik. Lehen zati amaitzeko 10 minutu geratzen direnean, lehen esan dizuegolako bizpairu etenaldi izan dituela jokoa, beraz, markagailuak adierazten badu ere 31. minutua, segurazki minutu pare bat gehiago luzatuko du. Iraiz Garmendia punpalasterrez baloia ostikatuz eta hasiera baten ez dute ez dira jabetu Santanderko baloiaz, bai aldiz Hernaniarrak eta aurrera pasea, aitzin pasea egin duela adierazi du epaileak. Ikusiko du orain, bai, uztartze bildua adierazi du Santanderren alde. Eta non gertatu den hori, Santanderren Bazkoren zelaian, 20 metroko eta 10 metroko zelaiaren erdialdean. Beti ere, ezkerre galaren parean edo ibaiaren aldetik. Lehen aipatu dizu, sailkapenari begira, alde handia dagoela Hernani eta Bazkoren artean, Bazko 6. postuan da 42 punturekin, eta Hernani 10. postuan 20 punturekin, beraz 20 puntuko aldea dute sailkapenean Santanderkoek. Uztatze irekia, irabazi dute Bazkok irabazi du eta ostikoz urrundu egin dute presioa, Anartzelosi bigarren aldiz bikain jaso du baloia, baina eta bera iritsi da harrapatu nahian baloia, baina azkenean aitzin pasea adierazi du eta jokalaria dobeto esanik uztartze bildua Santanderren alde. Defentsako baloi luzea jaurti dute Cantabriarrek eta hor bigarren aldiz baloia jasotze ahaleginean bikain aritu da Nartze Elosegi. Aurrekoan esan genizuen, iaz kadetetan aritu zela, beraz 17-18 urte. Eta, momentuz behintzat, ohiko jokalari bihurtu da Hernanien. Bultza metro batzuk irabazi ditu, baloia gordez, Bazkokoaz, ondua daukate Matin, baloia hankeat artean, eta bikain jaso du, hori Agustin Isabek, eta ezkerre galeti berriro ere bizi, azken orduan Anartzek plakajea egin du, eta zorionez, ez da izan Santanderkoen beste aukera bat, Ander Gutierrezek baloia jaso du, pasea egin du, baina aurrera hori zaio, aldez aurretik
agindua zeukan epaileak aitzin pasea adierazi zeukan, eta hori agindu du Hernaniren segulerrutik 19 metrora. Epaileak esan dugu Mark Rierak orain egin duten aitzin pase horren aurretik uztartzea agindua zeukala Hernanik, epaileak Mark Rierak, eta hain zuzen ere ahaleginetan Mattin Collado baloia eskuan duela. Beti ere arriskutsua Santander tinko hori delako bultzatzen uztartze bilduetan. Lehen aipatu dizugu, momentu batzutan 10 minutuz jokalari bakutsuarekin aritu dela Bazko. 10 minuturako bota duelako Lucas Latroniko, baina hor da zelaian, ahaztu egin zaigu esatea sartu denean. Eta kontua da, uztartze erdi horretan epailea Mark Rierak zigor kolpea dirazioa, pentsatzen dugu lehen lerroko Santanderko lehen lerroak beheratu egin duelako uztartze hori, eta ondorioz zigor kolpea adierazi du Santanderren kontra. Zagit, badugu gaur nahiko saltza Marrazainaren kontuarekin, zainare kejaka zei da Santanderkoak, pentsatuz aurrera egi markatu dela alboko sakea. Alboko sakea Ugaitz Otainok jarriko du, murriztua da lerrokatzeak lau jokalarirekin, atzealdea Mikel Perez jaso deza, baina ez du jaso, eta aitzin pasea Santanderko jokalariek. Ez du jaso Mikel Perezek, ez du jasotzerik izan, saiatu dira Santanderkoak baloia bereganatzen, baina aurrera aitzinera hori zaie, beraz uztartzea izango da Hernaniren alde. Mattin Collado pres baloia sartzeko, joan zen ostegunan ahalegin handia zuten bi uztartze erdiek, ariketatxoak egiten baloia hobeto erabili izateko partiduan zehar, bai bera eta bai Jon Zumalabek. Eta orain erori egin zaio aitzinera, atzerak ezin joan Hernaniko aitzin multzoa, Mattini jaso nahi zo, baina aitzinera hori zaio, abantaila lege aplikatu du epaileak. Eta orain justo Jugesek egin du eraso kostika da, baina rebotatu egin du, eta Hernani da jabe, Iñaki Otsotoren hasiera batean, jokoan uztartze irekia aterako du Iraitz Garmendiak, ezkerraldera jokatuz erasoan, Mikel Perez baloia jaso eta metroak egin nahiko ditu. Momentuz behintzak kontu da ez galtzea baloi hori, uztartze irekia, eta uste dut Santanderrek lapurtu dela baloia. Eta gainera zigor kolpea Hernaniren kontra, Santanderren 10 metroko lerroaren parean, Ibaiaren aldetik. Bizpahiru minutu geratzen dira lehen zatia amaitzeko, markagailuan Kantabriarrak aurretik 8 eta 17. Baloia albora, Santanderkoek eskasa irabazteko, beraiek aterako dutelako. Eta, ona litzateke, Hernani hurbiltzea pikin bat markagailuan lehen zatia amaitu aurretik. Edo esan behar dizugu, lehen esan dugu ordezkoen aurkian Eki Aranburu dugula, Hernaniko artean. Mattin Mujika ere bai, Mattin Mujika ere minatuta egon delako gutxi jokatu izan du azken partidetan. Eta beste berritasun bat ere. Berriro itzuli dela alboko sakeala ere, Hernanik lapurtu du. Eskura jokatu nahian Jon Ander Puertas, Jokin Esnal orain ederki plakatu dute, baina baloiaren jabe eginda Mikel Perez. Ezkerri galera zabaldu nahian Iñaki Leones Baioaekin, ezkerraldean Iñaki Otsotorena, hirugarrenekoa bakarri doa, ez du laguntzarik ordea. Alare ez du baloia galdu. Saiatu dira Santanderkoak Iñaki plakatzen, baina ez du baloia galdu, zorionez, irekia. Ea punturen lortzen dugun erasoaldi honetan, azkeneko izan daiteke lehen zatian. Ea baloia
jarraituko du Hernanik horren jabe egiten, jokaldi hona egin du Iñaki Etxotorrena, bakar xamarre geratu da, ja Iraitz Garmendiak ireki du baloia, eskuinera aurrearekin beste fase batean jokatzeko, Hagen aurrean, Santanderko Bazkoren Hagen aurrean, baina 24 metrora, ensei lurretik 24 metrora, berriro ezkerraldea banatuz, Beñat Iradi jaso du baloi hori, ongi utzi dio, uztartze irekia eraginez, Mikel Perezek ezkerraldea, aurrera juntzaile baloia zoritxe, Santanderko jokatu egingo dute, eskura jokatuko dute hemen Armaietako marraren albotik, baina ez dute erori egin baloia atzera, eta azkenean defentsa kostikada jo beharra izan dute, defentsa kostikada jo dute Kantabriarrek, eta ondorioz ez du baliogabetu egin zaie Hernaniarrei eraso aukera hori. Eta alboko sakea izango da Santanderkoen zelaian, baina erdiko marratik 10 metrora. Ugaitz Otainorentzat, Otaino baloia eskutan duela. Azken jokaldi izan daiteke lehen zati honetan, edo azken aurrekoa behin. Ea ba, zeinen Ander Gutierrez markatu du jokaldia, eta luze Mikel Perezentza, jaso du ongi, uztatze irekia eragin behar izan du, lurrea bota du baloia, Jon Intxosti baloiarekin ongi utzi dio. Lepo aldetik heldu dute, hala ere baloia hori da, lepo aldetik heldu dutenez, zigor kolpea, eta nik uste da aukera politia izan daitekela, azken jokaldia izan daitekenez, agetara jaurtitzeko baino, haizea handia da, haizea gufada handiak zatzen ditu, egiten edo ematen ditu, batez ere, orain Armaila aldera dator haizea, nolabait esatearren adarra aldetik, eta galdetu egin dio denbora, dudari gabe, Iraitz Garmendiak galdetu egin dio ze denbora geratzen zen, eta epaileak esan dionez azken aukera izan zitekela, agetara jaurtitzera baki Iraitz Garmendia, baina ez du bate erresa haizeak tinko jotzen duelako ezkerraldetik, eta baloi hori segurazki eraman egingo du, haizeak eraman egingo du, pentsa, Zumalarre ordezko jokalaria sartu da ura eramatea, eta berak zuen asmoa baloiari eusteko, baina azkenean Beñat Iradi baloiari eusten horrek adierazten du, izugarrizko haize ufada ditugula Landare Rubitzelaian, lehen zatia maitzear dela, markagailua 8 eta 17 Bazko aurretik. Ea haizeak ez dion traba hondirik egiten Iraitzi. Baloia ezkerraldera jodu, baina oso bajo geratu zaio, eta azkenean Bazkoek, baina bere ensaio esparrera, eta hortxe zen ensaioa egiteko Jonander Puertas, baina ies egin dio, harrigarria jokaldia. Haizeagatik, baloia ateratzi joala zirudien, baina ez, Santanderkoen ensegu esparruan erdi geratu da, saiatu da Jonander Puertas ensegu aprobetxatzen, ensegu egiteko baloi hori, baina ez du lortu, pena. Eta azkenean, lehen zatian, amaiera eman du, lehen zatia epaileak, Mark Rierak amaitutzat eman du lehen zatia, esan dezagun, markagailuak erakusten duen hori gertatu dela, hori islatu dela partidan, pitima gehiago izan da Bazko, eta ondorioz 8 eta 17 lehen zatian, gogora dezagun zati honetako nola jonde markagailua. 8 eta 5 aurreratu da 4 minutuan Santander, gauzatu egin dute beraz 8 eta 7, baina berehala 8 minutuan 5 eta 7 aurreratu da Hernani, hain zuzen ere lehen ensego egin dutelako Hernaniarrek, orain dizalantza dute Pello Perez edo Noriega izan den, 13 minutuan 8 eta 7 aurreratu da Hernani, Iraitz Garmendiaren jaurtiketarekin, baina ondoren 24 minutuan, 8 eta 10 Mariano Garziak zigor kolpez aurreratu du taldea, 8 eta 15 ere bai, bigarren ensegua Steibarrek egin du taldearentzat, 8 eta 15 eta Mariano Garziaren gauzatzearekin, 8 eta 17. Hauxe dugu beraz momentuz, Leicester Garazuekin, atsein txiki bat hartuta, orain arte.
Bai, eta inon... Ba, ala esan du. Bai, pres. Bigarren zatiaren amaira dugumen landaren Hernanin Bazko eta Hernani Bazkoren arteko partiduan. Hasiera esan bezala, Marrierak txistua jo ondoren, aitzin pasea Santandergoek, beraien 20 metroko lerroa barruan, ea ba, ezkaren gehiagi hozten, eta azten garen puntu batzen, orain aukera, ono du bintzat Hernani 20 metroko lerroaren gainean, edo parean behin uztartze bildo alde dute Hernaniarrek. Maitin Collado sartu du baloia, baina tinko bultzatu harren Santanderkoek, kombinaketan baloia galdu egin du Maitin Colladok, eta ondorio Santander baloiaren jabe luze erasoko ostika da, edo nirean agon presio gainditzeko erasoa. Albora atera da, baloi hori, Iñaki Leonet prese jasotzeko baino atera egin da baloia. Ikusiko dugu aber, aldaketaren bat badagoen, uste dut Hernani aldetik bai behintzat. Hain zuen ere bigarren lerroan eki sartu da. Jokalari oraindik ere gaztea. Eki Aranburu. Eki Aranburu bigarren lerro hori indartzeko. Beñat Irabiren ordez zelairatu da, Eki Aranburu. Alboko sakea jaurti ondoren erasonari dira Santanderkoa, baina beren zelaian oraindik. Eta aurrera pasea, aurrera hori zaie Bazkokoei baloi hori beraz, uztartze bildua dirazi du epailea, baina abantaila legea neurri batean aplikatu du, orain ja bukatu da, abantaila legea, Hernanik beste 5-6 metro irabazi ditu, aurrelarien jokoarekin, uztartze irekia, eta Santanderrentzat baloia. Galdu egin dugu, eta orain erasoa gainera, arriskutsua izan daiteke hemen ezker galean, Armaila aldeko egalean, jokaldi azkarra, eskuin egalak jaso du baloia, Mauro Makik, baina azkenean lortu dute geratzea, jarraitzen dute ezker egaldea orain, ezker aldera esan egin nuen, tinko sartu da Richard Stewart baloiarekin, uztartze irekia, Lucas Electronikok ezkerrera zabaldu du, baina orain berriro Mariano García Barura egin du eta tinko plakatu dute. Baina zio kolpea berriro Hernaniren kontra eta gainera min hartuta geratu da hor jokalari bat. Min hartuta geratu da jokalari bat. Hernaniarra zelai erdian hain zuzen ere. Julen fisioterapeutak ikusi du ez duela ezer egin. Ez zaiola zer gertatu. Eta beraz arazori gabe jarriko da jokoan berriro partida. 3. minutua. Eta Mariano García gorrundu du desente Hernaniren 20 metroko lerroraino, hain justu ere. Momentuz bintzat hasiera honetan, pikin bate Bazko erasoko jokoan, edo behin baloiaren jabe egin nahian. Eta lehen zatian aritu den bezalaxe, Joe Hutchinsonek aterako du, jarriko du alboko sake hori jokoan, baloia jokoan esan nahi dugu. Dena dira jokalari guztia lerrokatuta. Eder bi eskasa ongi irabazi dute, baina ez dela izan jaurtiketa egokia dirazi du epaileak, beraz Hernaniak aukeratuko du edo errepikatu edo uztartze bildua. Esan dugu aldaketa bat Hernanik beraz, Eki Aranburu zelairatu da, eta Beñat Iradik utzi du zelaia. Eguraldi dagokien ez dizueko zaundik esan, soilik haizea ufadak ari dela, baina eguzkia estali da, arratsalde partean, eta momentuz eurik espaldin bada ere, zerua estaltzen pixkana. Mikel Perez atera baloiarekin, metro batzuk egin ditu, irabazi ditu. Maitin Collado berriro barrura, ezkerra aldera baloia jokoan, Jon Intxausti
Jon Intxausti baloia ere eskuan zuela sartu da, orain Noriega jarraitzen du baloiarekin, Uztartze irekia. Baloia ala ere Hernaniren jabe Matin Collado eskuinera zabaldu nahian. Zabaldu egin du, baina aurrelarien jokoa gertatzen ari da. 10 metrora, Hernani jabe, oraindik baloiaren jabe, bigarren Uztartze ireki, hirugarrena. Baloi aurrera hori zai Hernani Arrei. Barrera aurrera hori zai baloi Hernani beraz Uztartze bildua. Lehen esan dizuete Eki Aranburu Beñat iradien hortzatela, baina ez da horrela. Ezkerre galeko hirugarren lerrokoak hain zuzen ere Iñaki Etxetorenak utzi du zelaia. Eki Aranburu Iñaki Etxetorena esan dugu ez Ander Gutierrez hain zuzen ere, zelaia utzi duena, nahazten ari gara pixkate jokalarikin, baina esan bezala, eta orain Erne Santanderren erasoa etorri data, eta ensegua ezkerre galetik entsegua Santanderrek hasiera ez oso ona Hernanirentzat, ostikada baten ondoren etorri delako, eta min hartuta geratu da gainera, enseio induenak, azken momentuan plakatzea jundelako Hernaniarra, eta kolpe txiki bat jaso du, bigarren zatiko 6. minutuan, eta Bazko 8 eta 22 aurreratu da. 3. ensaio egin da, beraz, bi arrisku, Hernanirentzat ez da garrantzitsua Santanderrek erasoko puntua lortzea, baina eta gainera agetaratu du, gauzatu du 8 eta 24 Bazko aurretik. Ez da ez hasiera baikorra Hernanirentzat, lehendik markagailuan atzetik zelako, eta orain ezkerre galetik Bazkok egindako entsegu horri esker aurreratu dira Kantabriarrak 8 eta 24. Ea aurrera egiten dugun pixkanaka, ongi jaso du baloia Lakroniko Santanderko Uztartze behatziak, alegia Uztartze erdiak, eta orain tinko sartzen ari dira Santanderko gaurreko jokalariekin. Latronikok ezkerraldera erasoan eskura jokatzeko, Mariano Garziak luze eman dio erasoko edo defentsako zankok jaurtik eta hori ongi jaso dute Hernaniarrek atzean, baina ez ongi hitz egin da elkarrekin, baloia aurrera hori zaia Hernaniarrei eskunko jokoan, ea pixkat esnatzen garen, eta lehen aipatutako hori zuzenduta, izango dizugu Eki Aranburu azkenean Ander Gutierrezen leku hartu dira, eta orain Xabi Garmendia sartu da Xabo, eta kanpora Ugaitz Otaño. Baina ez dakigu zein jarriko den, Xabier Garmendia bai, baina ez dakigu zein Xabier Garmendia ez du normalki jokatzen bi zenbakiarekin, azalkari. Baina ikusi beharko dugu, Ugaitz Otaño zeukan lekua azalkari lanetan, zein jarri den lan horretan. Baina hori hurrengoan ikusiko du, hurrengo zartzen, orain aizin pasea, aurrera pasea egin dute Bazkokoek Santandergoek. Kilo batzuk jarri nahi izan dizkio Polidori Iraola bikoak, aurreko multzoari. Ezker arroin jarraitzen du Jon Intxaustik, gutxienez, eta uste dugu, Xabi Garmendia orpokatzaile postuan jarri dela, handia da, Xabi Garmendia
altua da, kilo asko ditu, eta harritu gaitu pikin bat bi zenbakiarekin jartzea. Eta Matxinkolla hori zigorkopia berazi du, abantailarekin botatzeatik, sartzeagatik baloi hori. Santanderkoak bizi jokatu nahian, Latronikok baloia eskuinera, hemen abantaila dute, gehiago dira, Iñaki Leonete baloia lapurtu dut, ensego egingo du, ezkerre gala, baloia bikain lapurtu du, eta ensegua, Iñaki Leonet gaztearen entsegua, hortaz, 13 eta 24, Iñaki Leonetek baloia lapurtuta. Ederki erne zegoen, arriskua hartzen da olako jokaldietan, espadezu lapurtu ezean baloi hori, kontrario bat gehiagorekin geratzen da eraso antolatzeko, eta bikain, gutxienik markagailen pitin bat hurbiltzeko, urreratzeko. 18. minutuan, beraz Iñaki Leoneten ensegua, 13 eta 24, eta jaurtik eta aukera, agetaratzeko aukera, Iraitz Garmendiak ez du bat ere zaila. Aizea hondirik ere ez, momentuan ufada hondirik ere ez, beraz aukera aparta, eta baita erditik sartu ere, Iraitz Garmendiak. Ondorioz 15 eta 24, bueno, pixka bat hurbiltza lortu dugu. Eta oraindik minutu desentea geratzen da, baina horrela jarraitu badurko du Hernanik. 5, esan bezala, 15 eta 24, Iñaki Leoneten enseguari esker. Baloia jaso du orain, Arkaitzotainok bikain jaso du Santanderkoen goitikako baloi hori, eta Uzartze irekia, eta Bazkoren alde. Bazkoren alde, Uzartze bildua, beti ere, Hernaniren zelaian, 22 eta 10 metroko lerro horien erdian. Eskuine galdean, edo nahi baduzue, Armailaren aldetik. Eta hori, lehen lerroa, Iñaki Jon Intxausti, Noriega eta Xabi Garmendi eskuine arroin jarri da. Arritzen gintuen, aztalkari lekuan jartzea Xabi Garmendia, Xabo. Beraz, berriro errepikatzen dugu, Hernaniren lehen lerroa hori geratzen da, ezker arroin Jon Intxausti, aztalkari aurpokatzaile Noriega eta eskuin arroin Xabi Garmendia. Errepikatu beharko dute. Eta orain Jon Zumalabe zelairatuko da. Eta Jon Zumalabe zelairatzearekin Uzartze erdiaren leku hartuko du, Matxinkolla du lehen erdia, eta Pello Perez atera da zelaitik mina hartuta. Belaun inguruan ikusi diogu benda jarrita, beraz, ea ba, ez duen gauza hondirik, ongi jaso dute, 8 zenbakiarekin, giltzarekin Santanderko, eta ezkerrera zabaldute, erasoko jokoan, tarteak istea da kontua, baina lortu dute Hernaniko jokalariek, baloi hori defentsa egitea, eta gainazi golkolpea Santanderkoen kontra. Eta hitz egiteagatik beste 10 metro. Beste 10 metro atzerago Santandergoak. Ea zaleak animatzen dituzten txeko jokalariak eta aurrera egiten dugun. Momentuz behintzat haizeak geratu da, ez da lehen bezain indartsua. Naiz eta, orain bigarren zatietan alde izan beharko genuken haize hori. Esan dizuegu bigarren aldaketa eginik, Hernanik, Jon Zumalabek Pello Perezen leku hartu dela, beraz Zumalabe 9 zenbakiarekin jarri da, Uzartze erdia, eta Matxinkolla du lehen erdia 3 laurdenetako lerroan. Eskasakin, alboko sakekin badugu pikin bat, arazo pikin bat. Hala ere, berriro Hernaniarren alde alboko sake hori, eskasa. Hala ere, kostata, baina gure ganatu du baloia, konbinak eta Matxinkolla barrura sartu dio
Xabi Garmendiari, Jon Zumalabek baloia atera du, Jon Insausti, Eki Aranburu, metro batzuk aurrelarien bitartez egine, Jon Zumalabek baloia atera du, Iñaki Atxotorenarekin jokatuz, ongi utzi dio baloia Otxotok, metro batzuk irabazira bai, Ustazer dia, Jon Zumalabek baloiaren jabe, eta Luzeina Iriaz Garmendiari erorin zaio baloia atzera iraitzi, Eki Aranburu, bakarrik geratu da neurri batean, baina irekia, Uzartze ireki inondoren, baloia berriro Jon Zumalabek jarriko du jokoan, aurrelarekin jokatu, Jon Insausti baloiari ongi eutsi dio, Uzartze irekia orain ezkerrera zabaltza aukera, baina ez eskuinera jokatu dute berriro, Xabi Garmendiarekin, berriro irekia, 5. 6. fasean, eta talka ederkan horiekak egin diona, lurrea bota du, baina baloia hor dabil, Dilindalan zelaian, ez jaberi gabe, zigo kolpe aldea dirazitu epaileak, lepotik heldu diote, eta defentsa ez egitea 10 metrora, jarraitzen du epaileak zigo kolpea dirazita Erraniri, Xabi Garmendia, baloi eskuera oso ondo pasea, Uzartze irekia, Jon Zumalabek aterako du, kostata, eta lurrean zela baloia, defensa egin dute Santanderkoek, eta uste dugu zigor kolpea aldez aurretik adierazi zeukan. Han Ibaiaren aldetik esi hautsi eginda, eta jendea nahi gabe barrura sartu da. Lasai, ez dago arazorik. Berriro, ezagit, epaia gitziten edera Marrazeinarekin abertze gertatu den, baina uste dugu, han Ibaialdeko bez egurroiteko bat eutsi egin dela, orduan nahi gabe sartu dira jokalaria barrura, jokalariak ez, ikuslea barrura, eta hor geratu du jokoa, baina ezagit hitz egiten ari dira Riera epaia Marrazeinarekin, abertzer ikusi duen. Ze uste dugu, Santanderkoek zigo kolpea egin dutela, eta gero abantaila lege utzi du, baina ez oso garbia izan den abantaila lege hori. Eten da jokua, lehen zatian, 17. minutua. Markagailuan, 15:24 Bazko aurretik. Hortaz, 9 puntuko aldea, ez da asko. Oraindik bigarren zatian erdia pasatxo geratzen denean, baina erritmo pixka sartu beharko dute Erranikoek erasora jokatu ahal izateko. Zagi jarraitzen dute jokuan etenda, erlojua geratu egin beharko zuen, epailea segurazki, eta badara mateia pare bat 3 minutu etenda jokuak, bigarren zatiare luzatuko da, ez dira dos jartzen epailea Riera eta Marrazaina, eta biztan da. Honek oztu arazi egingo ditu jokalariak, zergatik, izea egiten duelako pitin bat, eguraldia zelako epela, goizean behar bada bai, eguzkia zen hemen landaren, baina orain arratsaldean zatuta, eta bien bitartean, itzeiten jarraitzen dute bitartean esango du, Hernanik zein izango dituen urrengo partiduak. Hain justu ere, 16. jardunaldian, Hernanik El Salvador hartuko du, bigarren sailkatua, Baiaoliko taldea, bigarren sailkatua da, beraz beste partidu bat zaila. Urrengo partida, Hernanik Madriden jokatuko du Pozuloren kontra, gogoratu joaneko partidan hemen landaren, Hernanik 22-18 irabazi ziola Pozulo hori. Ondoren, lehen bigarren itzuliko beste derbi bat, Hernani Getxo. Ondoren, Hernaniarrak Sanboira jongo dira, Sanboianaren kontra jokatzeko. Ondoren Hernanik Alkobenda sartuko du, gero Ordizian hariko dira Hernaniarrak, eta azken bi partiduak, Hernani Cisneros eta Hernani Gernika. Aukeran puntua lortzeko, sailkapenari begiratuta, ari gara. Pozuloren kontra, Getxoren kontra hemen etxean, Ordiziaren kontra Ordizian, eta Gernikaren kontrako ligako azken partidan, behar bat da partida hori, oso garrantzitsua izango da, izan ere, Gernikarrak ere zabiltza oso fin. Hasi da bigarren zatia, Xabi Garmendiak bikain plakatu du eskuin egala, plakatu behintzat lurrera bota du Mauro Mati
Hala ere, Santanderkoak elkarren kontra erasoan jokatu nahian, berriro eskuinera zabaldu eskura, eta bigarren erdia Nikolas Koronelek uztartze ireki eragin du, baloia garbi utzi dute, ezkerrera zabaldu, eta han aurrelariekin jokatu nahian, ama izun ere, bigarren zatian zeleratu den Matias Sánchezek ongi eragin du uztartze irekia. Matias Sánchez bigarren zatian zelairatu da, eta uztartze irekia Santanderkoak eragin ondoren, berriro eskuin aldera, baloiaren jabe jarraitzen du. Santanderkoak 20 metroko lerroan, Hernaniaren 20 metroko lerroan. Baloiaren jabe, uztartze irekia berriro, defentsa bortitza Hernaniarrek, hala ere jarraitzen dute eskuine galean, Erne, eraso jokaldia egin dezakelako Santanderrek, eskuine galetik, Mauro Maki oso jokala indartsua da, Zumalabe lurrea bota du, jarraitzen du, Santanderko jarraitzen du erasoan, ireki eragin ondoren, eta eskuin marratik izango dugu 5 metrora, eta azkenean ziegol kolpea Bazkorren alde. Baloia lurrean, esango dugu Hernaniaren segol errutik 10 metrora inguru aterako duela Bazkok zigol kolpe hori. Talena izan dizuegu, azken partidua Liga amaitzeko Gernikaren kontra jokatuko dela Hernanik etxean, eta partida hori garrantzitsua izan daitekela, oraindik ez dakigulako zer gertatuko den, baina postuei begiratuta Bizkaia Gernika Hernaniren azpiti da, 14 partida jokatuta, Hernaniarrek adina, eta puntu gutxiago dutela gaurko partide kontuan hartu gabe. Pare-parean dira bitaldeak, Hernani eta Gernika ari gara, Hernani 10. postuan, Gernika 11. postuan, eta puntu bateko aldea ez da gainetik Hernani, hortaz, ea zer gertatzen den ondoko partida hobetan, baina erabakarria izan daiteke mailari eusteko partida hori. Ez dabil, aurten ez dabil iaz bezain ongi Gernika, eta zoritxarrez, hor azken postuan dugu Hernanirekin batera, maila galtzeko arriskuan. Jon Intxaustik atera du baloia, zigor kolpean, aurre, metro asko egin da aurrelarien bitartez. Uztartze irekia, aurrelariekin berrio, Xabi Garmendia, metroak irabaziz. Uztartze ireki iragin dute, eta Zumalabek alde itxira, alde zabalera ireki dute, Iñaki Leonez baloiarekin, ongi utzi dio Uztartze irekia, Mikel Perez da Matin Kolladoren laguntzarekin, berriro aurrelariekin, aurrera erori zaio talka egin ondoren Beñat Garmendiari aurrera hori zaio, eta zoritxarrez baloia Santanderrek jaso du, ezkerre galea, azkar paseak egin, ostika da txaurain erasostika da, handa Jonander Puertas baloia hartu du, bereganatu du, Uztartze ireki iragingo du, zorionez, ez duelako galdu, baloia, legia, eta orain eki otxotorrenak, metro batzuk irabazi ditu, ateratzeko presiotik, Hernaniaren alde ireki hori ere, ea ba, berriro aurrelarekin jokatuz, baloia finkatu egin nahi dute, ez dute galdu nahi edozein modutan Hernaniarrek, zabaldu ezkerrera, eta Matin Collado keinu egin du luze Mikel Perez entzat, eta aitzin pasea dirazi du epaileak. Bai, pasea arriskutsu samarra zen, Mikel Perez urruti zegoen, eta azkenean, hagen aurrez aurre, eta ensegol errutik 10 metrora, Santanderre jarriko du baloia jokoan. Bigarren zatia bete zenetik 23 minutu markagailuan dakusaguna, baina pentsatzen dugu, luzatu egingo dela partida Bizpahiru etenaldi izan dituelako bigarren zati honek. Arriskutsua Uztartze bildu hori, Santander izugarri bultzatzen duelako Uztartzean, nahiz eta Hernanik sartu kilo batzuk aurrean, Xabi Garmendiarekin eta Eke Erramundoirekin. Ea ba. Latroniko baloia sartu nahian, eta bultza biratu eginda Uztartze hori, baloia Santanderko edutela ere, ezkerrera zabaldutan aukera izango dute, baina ez, defentsa hona egin dute Hernaniarrek. Ea ba, irekia, berriro ezkerrera zabaldu, ezkerri gara erantz, ea zulo tapatzen ditugun ongian, eta pixkanak aurbiltzen, arriskoa sortu ze Santanderkoak, eta orain ostiko zera eskuinaldean, ea
14 zenbakia egala Mauro Maki jasotzen den, baina ez. Hala ere, bazekien Santanderko joko zabaltzea, jak ugezek zigor kolpea markatua zuela epaileak, galde, eta horregatik hartu du arrisku hori, eskuinera luze jokatu nahian, Mauro Makirekin jokatu nahian eta hortik esartu nahian. Esan dizugu gaur azkeneko partiduetan baino ikusle gutxi dagoela, gaur inauteria dira, eguraldia ere atxaldean ez da bat ere aldekoa. Badakiz hemen landaren tarta bat zozketatzen dela eta, bueno, zozketa horren zenbaki dira azten. Hala ere, Uztartze ireki ezkerre galean, Hernaniren segulerotik 5 metrora, 7 metrora, Santanderkoa bultzatu nahian eta 3. lerrokoa atera, baina ez ongi plakatu dute. Defentsa hona egin du Hernanik, baina orain eskuinera zabaldu nahian, pase hona egin dio Nikolas Koronelek, eta baita ensegua ere, eskuin egaletik, Mauro Makik egin duen segua. Eskuin egaletik, Mauro Makik, eta aukerrezpanego laugarren segua erasoko puntua lortu dute. Santanderkoek. 15 eta 29 markagailuan, 25. minutua bete denean. Mauro Maki eskuin egalean, gorpuzkera handikoa da, egala izan arren, eta honek baloia jasatzen duenean, plakatzeko ez da bate erresa, abiaduratzen du gainera, haizea berriro ere gure gana dator, alegia errekaldetik armailetara, eta gainera ufada handi xamarrean zaila da haize honekin, eta eskuin marraren parean jaurtita horiak etaratzea, eta ez haizeak ere traba egin dio, eta ondorioz bigarren zatiko 25. minutuan, 26. minutuan Hernanik 15, Bazkok 29. Ja 14 puntuko alde iraultzea ez da bate erreza izango. Eta gainera, Santanderrek jokalari freskoak sartzen zelaiatzen jarraitzen du. Guillermo Sedano sartu da. Guillermo Sedano zelairatu da, eta Iraiz Garmendiak baloia zangoz jo, urrundu nahian, presioa aliketa urrunen izan dedila, baina Santanderkoek gibelean ongi kaleratu dute, joko zabaltzaileak jak Hugezek. Alboko sakea beraz, Iñaki Otxotorrenak jarriko du jokoan. Ea Hernanik azken minutu hauetan gora egiten duen. Arroina jarri da zelkari lanetan, Santanderkoa zari garan aski. Eki Erramundegik eta ongi espadu ere jo baloi, Iñaki Otxotorrenak bere ganatu du baloia. Uztartze irekia, Jon Zumbalabek eskuinera Iraiz Garmendia, Matin Collado eutsi egin dio baloia kendio eginda, lepoaldetik hartu dute, eta baloia ez askatzeagatik, plakatuaren kontu horrekin, epaileak zigor kolpea kontra adierazi du, Hernaniren kontra. Riera epaileak, nonbait Mark Rierak gertutik jarraitu du jokua, eta justo bere parean izan da, Mikel Perezek ez du jaso eskuz, baina hankakin, baloiaren jabe eginda, baloiari ongi eutsi dio, Eki Erramundegik jaso du, nola edo ala baloi hori, Hernaniren zelaian, 10 metroko lerroren inguruan, Beñati iratik baloia zabalduz berriro ezkerraldera, Iraiz Garmendia, Noriegaren laguntza jaso du, Uztartze irekia antolatuta Hernanik, Beñati iradi tinko sartu da orain, bigarren lerroko Hernaniarra, eta zigor kolpea berriro, segidan. Baloia ez askatzeagatik, bigarren hirugarren jarraian, Hernaniren kontra, ez dakit, baldin badakigu gainean dago lepailea, saiatu berren nuke, ez egiten zigor kolperiz, hori oso aproposa da, hain justu ere, Santanderko
Bazkoren kontra, aurretik direlako markagailuan. Eta urrundu egin dute, urrundu erasoko zigor kolpea atera, baloia zangoz jo eta Hernaniren zelaiko 22 metroko lerrotik 30 metrora aterako du baloia Hutchinsonek jokaldi landua entrenamentutan aurrera bota dute eta uztartze irekia eragin, baloia bikain jaso ondoren, berriro uztartze irekia, eta orain ezkerrera zabalduko dute eskura jokatzeko. Lehen erdiak jaso du, bigarren erdiak Nikolas Koronelek, uztartze irekia berriro, ezkerraldea eskura berriro, Mariano Garziak, eta orain ez duen ez askatu baloia, plakatu izan ondoren, Hernani jarri du jokoan, Matxin Mujika baloia heldu eta metro batzuk egin ditu, uztartze irekia, Hernani baloia aterako du, eutsi baloiai, eta hain zuzen ere, 10 metroko lerroraino aliatu dira, eskuinera zabaldu dute, Jon Insausti, eskuini galera zabaldu ondoren, eta orain berriro zigor kolpea, ez eskatzeagatik baloia, ja 3. laugarren jarraian Hernaniri txitukatzen diona, eta horrek zer eragiten du, ezin aurrera joatea. Eta gainera, Santander baloiaren jabe, Bazko hain zuzen ere. Hernani beste aldaketa bat ere egin du, ezkarra konturatu, baina orain ikusiko dugu hemen ezkerre galean. Jokin uzkudun dela uste dugu. Ez, Matxin Mujika, ezkerre galean, Jokin uzkudu ez dago deialdian, Matxin Mujika bai, eta berriro jokatzen hasi da Matxin Mujika, aspalditxo zegoen mina hartuta. Kosta zaio berriz jokatzen hastea, baina gaur behintzat, minutu batzuk jokatuko ditu, eta ongi etorriko zaizkio. Errepikatuko dugu, Matxin Mujika sartu da zelaira, eta ez guk lehen esan dugu bezala Jokin uzkudun. Ezkerre galean, Iñaki Leoneten ordez, eta orain Anartz Elosegik zelaia utziko du eta Aitor Lukas zelairatu da. Anartz Elosegi leku utzi dio Aitor Lukas, biak ala biak iaz kadeteak, dakizuen bezala. Eta besatzen dugu Aitor Lukas gibelean hariko dela, 15 zenbakiak markatzen duen lekuan. Jon Zumalabe sartu du uztartzea horretara. Ez dute ongi elkar ulertu, hala ere defensa egin dute eta orain Badoa Santanderren segulerura zuzen. Hain zuzen ere, Agustin Xapek uztartze irekiera egin eta eskuine galeraino etorri dira Santanderkoak, plakatu bai Hernanikoa, baina baloiaren jabe jarraitzen du eta berriro tinko, jokalaria handia baita Xap, eta pase hartzea zijoala, ezin izan du eskuine galean Mauro Makik eta aurrera erori zaio. Aitzin pasea beraz, zorionez, Hernaniren alde. Benjamin Schlick da bigarren lerroko zenbakia, orain lehen Schalke esan dut, baina Schlick sartu da. Schalke eta Schlick antzeko izena dira, beraz, gu ere tronpatu egin gera. Uztartze bildua, eta Hernanian segulerrutik oso hurbil, 8 metrora, Jon Zumalabek sartuko du baloia, baina desorekatu egin da uztartze hori, beraz, berriro sartu beharko du, Jon Zumalabek berriz saiatuko da, Jon Zumalabek baloia sartzen uztartze horretan. Partida amaitzeko 5-6 minutu geratzen dira eta markagailua erabat alde dute Bazkokoek. Eta gainera orain Bazko erasoan diardu berriro, eskura jokatuz, Hagen aurrean, oso metro gutxira, pase akrobatiko esango genuke, ezkerre galera, eta han zulo txiki bat irekitzeko asmotan, jarraitzen dute Santanderkoek. Partida galdu iko du okerra hundir gezpada Hernani gaur,
Eta aurrera behire jarriko du, eskura jokatuz, eta aitzinera horri zaio Michael Bota, Hegoafrikarrari. Pero línea, no vas a hacer nada. Eta uztartze bildua Hernaniren alde aurrera juntzaiolako. Hernani defentsako jokoan ari da. Defentsan diardu horregatik bere zelaiko 30 metroko lerroan izango da uztartze hori. Naiz eta Jon Zumalabek jarriko duen jokoan. Esan duzugu lehen Bazko taldea 6. postuan dela sailkapenean. 13 partida jokatu, gaurkoarekin 14 partida. Eta gaurko erasoko puntuak gehigarriak kontuan hartuta 46 punturekin jarriko da markagailuan, eta Hernanik hor jarraituko du 10. postuan 20 punturekin. Baldin eta azken minutu hauetan ez du lortzen ensaigu bat edo bi egitea eta defentsako puntua bereganatzea. Alboko sakea eskasa, Bazkoren zelaiko ensegulu erretik 25 metrora, Armailaren aldetik jokaldi kombinatua, atzea aurrea eta bakarrik geratu da hor. Eta gainera Hutchinsonek jaso du baloia, bakarrik geratu da lehen momentuan Pablo Guirado. Ongi plakatu du Aitor Lukasek eta ondorioz eraso arriskutsu hori geratu dugu. Hala ere erasoan eta berriro Agustin de Xap zijoan aitzinera, baloia erorri zaie, baina Hernani jaso du baloia. Aitor Lukasek bere arintasun horrekin, baloia ongi ikusi Iroz Garmendiak eta oso alboko polita. Hain zuzen ere, Bazkoren ensegulu errutik 24-25 metrora aterako du Hernanik alboko sake hori. Eskaz hori. Aitor Lukasek jokaldi polita egin du eta azkenean Iroz Garmendiak urrundu egin du presio hori eta ondorioz erasoan hariko da orain Hernani. Ea ze jokaldi egiten dugun alboko sakean, denak jokalari guztiak jarrita alboko lerrokatzea horretan. Mikel Perezek ongi jaso du, keinua egin eta uzartzelaxo osatu dut Hernaniarrek. Joni Sausti baloiarekin. Bultza. Bizpa 3-4 metro irabazita, denak hor dira. Xabu Garmendia uzartzelaxo horik izan, orain Arkaiz Otaño, Josu Malaboa ekintzen, Iñaki Otxotorrena. Eta jarraitzen dugu, 20 metroko lerroraino heldu dira hor nunbait. Orain bai, aurrera. Segi, Eki Erramuru barkatu baloiarekin, ensego egiteko momentuan. Erasoko jokoa, ensego lerrutik 20 metrora. Orain Iñaki Otxotorena, hortxe ensaio lerroan. Eta irekia egin dut Hernaniarrek. Eta ez dakik zera dira ziduen. Hernaniren alde zigor kolpea. Ensego lerrutik 24 metrora. Ea aukera hori aprobetxatzen dugun. Aukera hau baliatzen dugun. Saltza txiki bat zatu da, baina Hernanik aterako du jokaldi hori. Iroz Garmendia albora botako du. Eta hor alboko sakearen bidez lortzen dugun baloiaz jabetu. Eta ensegitxo bat egitea gaurko partida honetako 3. ensaioa izango litzateke, lehenbizikoa aukerazpago de Peio Perezek egin du. Ondoren Iñaki Leonetek eta orain 3. lortzeko gai gara. Alboko saka bitzat irabazi dugu, Uztatze irekia, aurrelariak erori egin dira lurrera, eta hortze da ensaio lerroaren gainean. Epaia gongi behiratuko zer gertatzen den hor, Jon Zumalabe baloia atera nahi du. Hor Uztatzerik horretan gauza garoak ikusi ditugu. Eta jarraitzen du Hernanik baloiaren jabe izaten. Baina hortxe, enseguleroaren gainean.
Uztartze lasoa antolatu dute, Hernani baloiaren jabe, oraindik ere, baina ensegio egin nahian, aurrerarekin jokoan, eta ensegua ez du adierazi, baina bai, orain bai. Ikusi ezagun zeinek egin duen ensegua, aurrelarien bitartez egina, ez dakigu zein izan den ensegu egilea, baina kontu, hor jarri da, Hernanik hirugarren enseo lortu du, oraindik minutu batzu geratzen dire ez asko, baina aukera dugu, hain justu 20 eta 29 markagailuan, markagailu 20. minutua adierazten du, baina oraindik minutu pare bat edo gehiago luzatuko da, aurrelariek egin duten segu hau, hirugarrena injustu ere, Iraiz Garmendiak jaurtiko du agetara, eta gauzatu ezkero, defentsako puntua lortuko dugu Hernanik. Konzentratuta Iraiz Garmendia, ez da oso zaila gauzatzea, eta bai, ez ba, guk bai uste genuen, baina ez du lortu. Beraz, ezin momentuz lortu defentsako puntua. Ezin momentuz lortu defentsako puntua, baina oraindik geratzen da minutu pare bat, ea baletzen dugun aukera. Arrisko hori dauka jaurtitzen duenak, eta hori hartu beharra dago, baina zoritxarrez ez da lortu defentsako puntua. 22 eta 29koa markagailu lortuko baizuen, baina ez du lortu orain Mariano García baloiaren jabe, erdiko sakea egin du, Mariano García ez. Lehen erdia, hain zuzen ere, bai, Mariano García, bai. Ea ba, Hernani jabetu da baloiaz, ea erasoko jokaldi poli egiten duen, baina Makini erori egin zaio baloia, pasea ere goixa marrean zen, eta ez du jasotzerik izan Makin Collado. Uste dute ja denbora joango zaigula, eta gainera Hernaniarrek defentsan diar dute, uztartze bildua Santanderrek jarriko du jokoan, Santanderrek aterako du, eta ez da erreixa izango, hortik irtetea, batez ere oso gutxi falta delako partida amaitzeko. Esango dugu, Bazkok merezimenduz irabazi duela partidu hau, erasoko puntua lortuta gainera, eta hor atera dira, ezkerregalean berriro, ezkerregalean, eta ensaio egingo du, bosgarrena, eskuin egaletik Mauro Makik egin du taldearen bosgarren ensegua. Ondorioz, 20 Hernanik, 34 Bazkok, partidaren ondarrean. Eta, esan dugu lehen esan dizugu, eskuin egaleko Mauro Makiri baloia emateak, berez jada sortzen zuela arriskua, eta injustu berak egin du taldearen, okerezpa gaude, bosgarren ensegua. 2, 3, bosgarren ensegua zuzen ere, eta orain agetarako jaurtiketan Mariano García lehen erdia. Eta okerezpa gaude, epaileak amaitutzat emango de epailea, jaurtit dezain pronto. Ez du sartuko, eta markailu horretan geratuko da, 20 eta 34. Eta Malau, hain zuzen ere, Matik egindako enseguaren ondorioz. Ez ba, ez da horrein bukatu, bizta aukeratxo bat baduka Hernanik, Iraiz Garmendiak ostikatu du, bikain hartu du baloia, baina defentsa ere gogorra indiote, Santanderko aurrelariari, ezkerra zabaldute, eskura jokatzeko, han nahaztu da pitin bat Santanderko jokalaria, uztartze irekia ala ere, eta balorea kanpora bota dute, eta eskasa, amaitu da partidua, 20 Hernanik, 34 Bazkok. Bazkok bosten ensaiu egin ditu, eta Hernanik bere aldetik 2 ensaiu egin ditu, 3 ensaiu egin ditu. Hauzi izan da markagailua pixkat, hasieran 8 eta 5 aurreratu dira 4. minutuan Santanderkoak,
gauzatzearekin 5:07, berehala bost minutu beranduago Hernanik zigor kolpea gauzatu, Iraiz Garmendiak 8:07. Ondoren 10 minutura bota dute Latroniko uztartze zabaltzailea edo esango du uztartze erdia. Eta orduan baliatu du pitin bat hurbiltzeko markagailuan, hurbildu edo esango genuke markailua zabaldu duela Santanderren, nahiz eta gutxerekin jokatu. Mariano García zigor kolpea, 8:15, 30 minuturako, ensegua Estiguarrek egin du, eta lehen zatia amaitu baino lehen, gauzatu du argitaratze hori, eta ondoren 8:17 lehen zatian aurretik Bazko taldea. Bigarren zatian, 6. minutuan 8:22 aurreratu dira Santandergoak, baina Iñaki Leoneteren enseguarekin 13:24 hurbildu dira 8. minutuan. Gero 15:24 eta hortik aurrera Mauro Makik egin du 15:29koa. Aurrelariek egin dute Hernaniarren 3. ensegua 20:29 eta azken minutuan Mauro Makik eskuine galetik eginiko enseguarekin 20:34. Bi taldetako jokalariak elkar agurtzen, zalea ere gauza bera eta markagailuari begira. Hernani jarraituko du gaurko beste partido kontuan hartu gabe 20 punturekin. Aldiz Bazkok 5:47, Hernaniarrak behera begira eta Bazkokoak goraxeago begira, zergatik ez, hurbiltzeko lehen postuetara. Bestaldetik adierazi behar dizuegu, urrengo partida Hernanik etxean jokatuko dela berriro, El Salvadorren kontra hemen Landaren. Eta gero bi aukera izango ditugu, Salvadorren kontra ez delako erresa izango puntuak pilatzea, gero behar bada Madrilen Porzuren kontra, eta zergatik ez, nahiz eta Getxo sailkapenean aurrerago egon, Getxoren kontra ere hemen Landaren, Hernanik punturen lortu lezake, eta beharrezkoa izango ditu ez ibiltzeko ez dut alarri azken partidua ezeltzeko, baina azken partidua zoritxarrez Hernani eta Gernikaren artekoa izango da, eta hor nola esango genuke, ez genuke nahi horraino hain larri ibili, baina euskal bitaldeek agian ez jaisteko postuaz jokatu beharko lukete. Besterik gabe, gaur 15. jardunaldian, hemen Landaren, Hernanik 20, eta Santanderko Bazkoko 34, urrengo partida arte hemen lehen esan dizuegon bezala El Salvadorren kontra Landaren. Ongi izan!